zaila egiten zen orain dela 25 urte internetik ez zegoen, jaialdirik ez zegoen Euskal Herrian, orduan sortu genuen ideia eta dana zerotik hastea oso zaila izan zen. Igual, ezaugarri bat lekituko da kale antzerkiak ez dabela galdu gar hori, zerrenganako, ez? Harreman txikiak genituen eta kostatu zaigun arrankatzea. Baina, bueno, poliki urtero, gero harreman gehiago daukagu. Kokatzen gaitu mapan, momentore baten, jaialdia eta lekeitio bat ator, ez? Kulturiagaz errotuta dagoen egun asteburu bata, sustraizuta dago herrian. Lekeitiok ematen dituen espazioak gutxitan topa daitezke beste jaialdietan. Beraz, lekeitioko jaialdia oso berezia da zentzu horretan, ez? Lekeitiok ematen duen hondartza, itsasoa, tala, portua, kalestuak, arrantzalen usain hori oso berezia da. Gainera, publiko jantzia, 25 urtetan, ibili gara antzerkia eta kale arteak eskaintzen, beraz, publiko oso jantzia da. Sortzen den giroa oso berezia da, eta oso maitagarria. Eta momentu baten da gutzako arrotasun puntu bat, sortzen gaitu asteburu horrek, ez? Aldatu da pila bat. Bueno, lehenengo urtean protagonistak hankapaloak ziren. Gaur egun hankapalorik ez dago, dinosariok bezala desagertu omen dira. Lehenengo urteetan, plazetan kalejirak egiten ziren. Orain gehiago egiten da plaza antzerkia, espazio desberdinak bilatzen dira, aurten dantza vertikala aukiko dugu. Beraz, zerua, hondartza, itsasoa, hainbat tokitan antzerkia egin dezakegu, ez? Bai, gauza asko aldatu dira. Jentia etorten jako herrira, inguruko jentia, por supuesto, ez? Baina gero eta jente gehiago kanpotik etorten da, gero eta ezagunago da. Eta gutzako hori konplizidade hori dagoela herriz eta jaialdizen artean 24 urte horretan sustraituta garatu egin da. Izena be aldatu da. Guk mantentzen dugu izen zaharra, kale antzerkia, baina gaur egun kale arteak deitzen dugu, ez? Kalean gertatzen diren arteak. Zergaitik ez delako bakarrik antzerkia. Daukagu dantza, daukagu piroteknia, daukagu clown, zirko berria, dugu antzerkia, jakina. Danontzako eta ganera adin guztitzaren pertsonentzako, dantzaren da. Kanpokuntzako, lekitxarrentzako, eskualdekuntzako, eta hori zen, txiki, nagusi, bertain, danentzako. Aurten guk pentsatu dugu, zeintzu diren euskal antzerki estrenorik hoberenak, ez? Hor dago Trapuzarra, Hortzmuga, eta Diabru Beltzak, ez? Horiek dira Euskal Herriko ordezkariak. Zarrak eta olako taldiak diraz ja, ez lekitoko tirazela, baina urte guztiko tiraz da betikoa, jakutzako tiraz betikoak eta kontuz geuria tiraza. Jakina, Frantziako antzerkia egon behar da, zergaitik? Frantzia kale arteetan da munduan zehar gehien inbertitu duen herria. Hor dago Rue Barre eta Pictofacto. Hortik etorri da Rue Barre. Marioneta batekin kalean ibiliko dira. Eta Pictofacto laguntzarrak dira, Toulouse aldetik, Tolosa aldetik datoz, Occitaniako Tolosa aldetik, eta hauek zail zamar da azaltzea zer egiten duten. Baina, da arte puzgarri batzuk artetan eta ibiltariak dira, ez? Hirugarren espektakula dugu Lekeition, beraz, laguntzarrak dira. Nazioarteko mailan The Ship of the Fools daukagu, Molière hori, barkuti datoz, eta nazioarteko tripulazioa, ez? Euskalduna, Italia, Holanda, Katalunia, danak batera, Molière bat moldatzeko barku baten gainean, portu erdian. Beraz, oso berezia, ez? Itxasontzi baten bertan antzestia, antzespen bat, da geuriaz, geuaz, lekitarrokin eta itxasuaz daukagu lotura horreaz, batetxen da berzio zer, eta berezia. Sentitzen gara eguneko guretan da itxasuaz, girua ikusitea, kulturaren kontrabandista modura, ez?
beti dago Mediterraneo aldeko ordezkaritza, ez? Kasu honetan daukagu Sakude eta Sarsa. Sarsa da gure posturik handiena. Formato handiko ikuskaria da, piroteknia, andamioak, Papers izeneko antzeslana plazaratuko dute. Sekulako festa, zu festa gehi kritika soziala. Eta gero lekitxon hori bai, saletasun izugarrizia, zuarekin zerikusia dauken edo zein espektakulo, gabekoak dira zenak, ez? Paperak behar ditugu bizitzeko, poterea, emigrazioa, eta gu potere azpian gaudenok, zen nolako harremana dagoen, hori dana gauza ikusgarri baten bitartez, ez? Tokumorea Lekeitio off, apur bat harrituta gaude zen nolako arrakasta uki duen. Hain zuzen ere, gure asmoa zen zabaltzea espazio bat esperimentatzeko, probatzeko, kalean zerkian prozesuan, hau da, eraikitze prozesu horietan, sormen prozesu horretan, badago momentu bat probatu behar dena, eta probatzeko espazio hori laborotegi moduen zabaldu nahi genuen eremu bat jaialdian. Zabaldu dugu eta 9 konpainia daukagu. Beraz daukagu jaialdi paralelo bat. Ematen dio hasiera jaialdiari, provokazio batekin, eta provokazioa da kartelan dagoen argazkia nolabait egiten du memoria, beti da aurreko urteko jaialdian egon den antzeslan ikusgarri baten argazki eta irudi ikusgarria, eta horrekin batera esaldi bat provokatzailea. Hemendi pasada Sarmendia, pasada Bernardo Atxaga, pasada Ruper Ordorika, pasada Gabriel Aresti, hau da gure literaturan egon diren aipu ikusgarriak eta interesgarriak, Azular bebai, eta aurten, Inigo Aranbarriren bitartez heldu ginen Anariren gana, eta Anariren esaldia, ez? Hor jartzen duen bezala, bila gabiltzan gauza berri oro, behin izan genuen, beste zerbaiten isla da, ez? Isla, irla, ugarte, Lekeition dagoen irla, irla sormen irla, beti sortzen dugu aurretik ikusi dugun zerbait, gu jaialdian ari gara beti ikertzen, bilatzen, sortzen, hor dago, Anari oso ondo kokatzen da, Anariren esaldi hau oso ondo kokatzen da gure nortasunean, ez? Jaialdi handi bat egin dugu. Datozela, krisialdian egon arren, kalidadea ez dela galdu. Guk esaten dugun bezala, hodei guztien azpian eta krisialdi guztien gainetik. Herria, zabalik dauzkatela, guk esku zabalik eta beso zabalik hartuko ditugula. Berriro dator kalean zerki jaialdia Lekeitiora. Eta eskaintza, gu beti momentuen oberen erakoaz. Proposamen artistiko on batekin. Datozela disfrutatu eta parte hartu esaten.